lanak lortutako garaipena nahi zenuen, Euskadiko txapeldun izatea, eta lortu duzu garaipena, eta zapore osoarekin Klaudiakin helmugan sartuta. Nola junda? Bai, oso ondo junda lasterketa, hasieran Zegamako buelta genekan da, hor klaro genekan, behintzat erritmoa markatu ez, baina behintzat eskapadak ez nitugula nahi sortzia, eta aurrian jungea demora guztian, posizioak oso ondo mantenduta, eta, tiraka, baina, asko tiragabe, erritmo lasai baten jungea, eta, guk klaro genekan gure lasterketa Lierniako subidean zeola, eta Lierneko subidean dana batea iritsi geha, eta, asmoa berez bigarren bueltan atakatzea gazan, baina, lehenengo bueltan ikusi aukera zeola, eta, gehien bat bakarrikan jaisteko eta lasai ibiltzeko atakatu, eta bakarrikan juneiz, eta atzetikan Klaudia sartu zait, eta eukido aukera bilak batea eskapadatxo bat iteko, eta batea zide elkarlanean, eta oso ondo konpondu geha ziratikan, orduan minutuak hartu iteko, eta oso guztua lasterketakin. Diferentziak une oro gora egiten zuen, beraz nahiko rasku deatu bezu, betik gora egiten zuen? Bai, hasieran pixkate preokupauta ongea hori, hasieran tartia oso txikia zelako, baina ja Klaudiakin batea zinezinen da, Klaudia januan oso ondo jutea, eta nik gorare bai ondo moldatzen naiz, eta januan oso ondo entenditu geha, orduan oso ondo jungea. Horrelako garaipenetan beti norbait eta zoritu garzara? Bai, egia esan lasterketa oso berezia esan, azken urtetan nire inguruan, bai herrian da, bai familian da, bai lagunen artean, kantzerrakin jende asko hilda, eta gehien bat hori nahi nien dedikatu gaurko lasterketa oso garrantzitsua esan niretzat, gehien bat Aitorren amai, Txitxanaien aitai, eta nire izekoi, eta gehien bat Marijo Ibarrai dedikatu nahi nion lasterketa hau, eta benetan unkituta sartu naizme eta horietaz gogoratzen, seguru mensaje bat eukiko nula gaurko garaipena eta gero horien partetikan, así que oso gusta eta behintzat lasterketa hau. Zorionak. Eskerrik asko.